Orain arte, hitz egin dugu, Google, sare sozialak, super handiak, ezta? Eta, komentatzen nizuen bezala, ni internet jartzen dut, hori da nire lanbidea, bai, eta wifi jartzen dut asko, bai. Baina, karo, ni jartzen dut, ez Google-erako lan egiten, enpresa txiki bat gara, bale? Eta gu jartzen dugu wifia ikastetxeetan, gune komertzialetan, holako historioak, bale? Orduan, erakutsi nahi dizuet, bai? Pizka bat, zer ikusten dugun gu, bale? Ni lanean nagoenean, bale? Gu lanean gaudenean, bai? Normalean, antena bat, baino gehiago jartzen dugu. Hau da gune komertzial bat, adibide bat. Eta, karo, gune komertzial hau, igual izango dira 200 metrotako eraikin bat, hemen antena pilo bat daude mundu guztiari zerbitzua emateko. Orduan zer gertatzen da? Zu sartzen zara gune komertzialera eta wifira konektatzen zara. Eta zu wifian zaude, bai. Wifian zaude, baina benetan, zu ez zaude wifian, zaude antena batean, hemen dagoera. Antena honetatik honetara bazoaz, eta honetatik honetara, eta honetatik honetara, ni zu eraikinean egiten duzun bidearen jarraipena egiten dut. Ikusiko dugu. Bale, hau izan zen hori gune komertzial bat, eta wifiaren informazioa hartuta eta ikusita puntu bakoitza nola mugitzen zen antenatik antenara, eraiki daiteke oso erraz zein den jendeak egiten dituen mugimenduak, bai? Kasu honetan, hemen da itxaldiak ematen ari dira. Horregatik dago hori beteta, bale? Eta gero, hori egoten dira beste batzuk, eta ikusten dugu, fijatzen baldin bazarete, jende asko pasatzen dela hemendik, baina inoz ez dela gelditzen, orain justatera dira, gero berriz itzuliko dira itxaldi batera, bale? Orduan, ni eraikinaren barruan zaudeten bitartean, gutxi gora bera badakin non zauden. Esan nahi dut. Jartzen baldin bazaude, sarrerako antenan konektatuta, ez zaude hirugarren pisuan. Eta jartzen baldin badu liburutegiko antena, liburutegiko antenan baldin bazaude, ez zara liburutegitik urrun egongo. Bale? Orduan, zer gertatzen da? Ni mapa hauek baita gune komertzialetatik edo ikastetxetatik ere egin daitezke. Eta orduan, klaro, zer gertatzen da? Jarriko ditugu adibide batzuk, bai? Adibide bat. Demagun hori, ni naiz hori, wifiaren arduraduna, eta bapatean deitzen didate, ze polizia agertu da ikastetxean, pintada batzuk agertu dira ikastetxean, eta bilatzen ari dira nortzuk izan diren. Klar. Eta etortzen dira nire gana eta galdetzen didate, zu badakizu nori izan daiteke? Eta ni esaten dut, ez. Baina ni antenara bani banoa, badakit, goizeko 5etan, 3 mugikor pasatu direla hemendik, porque konektatu dira lehengo antena honetara eta gero beste antena honetara. Orduan, klaro, ni hori badakit. Eta ez dauka zertan poliziari esan behar. Baina, klaro, ni ez daki zeinek egin dituen pintadak, baina ni galdatzen baldin badiat, goizeko 5 nore egon den, ni badakit nore egon den. Nik ikusi dut nola konektatu diren, eta nola orain ez dagoen inor konektatuta. Bai? Beste adibide bat. Ez dakit zuen herrietan, nirean, bai, daukagu herriko wifi. Herrian barrena, wifi dago eta daude wifi gune batzuk, bale? Eta zeinek kontrolatzen du wifi horrek? Zeinek daki nor dagoen hor konektatuta? Polizia municipala? Enpresa batek zeinek daki? Ez dakit. Baina ni polizia municipala baldin banaiz. Eta kokoteraino nago, ze daukagu tipo bat, edo norbait ez dakigu nor. Beti botatzen duela zaborra kontainerraren ondoan, barruan izan ordez. Eta kokoteraino nago eta jakin nahi dut norden, errazena zer da, pasatu aldiro, orain ez dago zaborra. Orain dago zaborra, bale, ze mugikor pasatu dira toki honetatik, 10-etatik 11-etara, honetako bat izan da. Eta, klaro, gertatzen zaizue, lehen erakutsi dugun Zakari Makoiren adibidea, gertzen dela polizia klon, zuzara zaborra botatzen duena. Eta, klaro, eta hau nola konpontzen da, oso modu errazean. Mugikorraren wifia defektuz itxalita eraman da. Zuk eramaten baduzu piztuta, sartzen zaren toki bakoitzean, nik jakingo du zure mugikorra sartu dela. Wifia piztuta badago. Wifia ez badago piztuta, nik ezin dut jakin, sartu zaren ala ez, ze nire routerrean ez duzu aztarnarik utzi.